Opa mia! Berdina, Ebarije, opa! Arratzaldeo! Txemos, labonak! Urte berrion! Hori da, urte berrion, danoi! Txemos, labonak! Ongi etorri hona inaltzio zuen, Jesusei! Ikusi dituzue, jaiotzak, erregiak... Olentzero! Dana pasadia! Ematen du bantxo gendela elkarrekin, baina ja dana pasadia, urte berria ja listo gende, zuekin hasteko, eta berriro, egoera zaildu intzaigu, eta ordu, erabakide berriro grabaketakin, jarraitzia danok elkarrekin egoteko, eta inor arriskuan ez jartzeko. Beraz, beti bezala, egingo du, gure katekesi saioa, eta hasiko dugu abesten, zuk ere bai eguneak etxetekan. Goze, Marije? Abestuko den, Ama Maite Maria. Ama Maite Maria, egin guzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Ikusten dezuen bezala, guain arte beti jaunaren neukan, baina ja bardazkoagu, Aita, Semea eta Espiritu Santo. Badakizu beti izten den bitartean, egiten deula Aitaren, Semearen, Espiritu Santoren izenean, amen. Semearen, Espiritu Santoren izenean. Espiritu Santoren izenean, amen. Beti bezala, oloituko den, azkeneko aldiz, katekesian, zegin den du. Horatzezea Marije, nola junginan Eleizara, eta Jesusen jaiotzai buruz daitzein den donez, nola gabonak eta zetozen, eta Jesus nola jaioko zan, eta nola itxaropen itxaitek geuden, Jesusen jaiotzai buruz. Baina gutxi hitz egiten da, Jesus jaio eta gero, zer gertatu zan, ez? Gero azaldu zitzaien, eta Jose eta Maria izan ziren, Egiptoa ihes egiteko, ze Herodesek umea aurkitu nahian zebilela, eta hil egin nahi zuela. Eta orduan Egiptoa ihes egin behar izan zuten. Eta egon zian denbo pilo bat, Egipto, eta Herodes hiltzenean, itzuli ziren Nazaretera. Eta horretik ditzen zioen, Nazarearra, Jesusen ditzen zioen. Egiptotik Nazaretera, zerba, Josei Angirgoteak, Gabriel Angirgote esan zion, ia Herodes izana eta berriro etortzeko behaien eredera. Gero izan ziren baita, ez? Ja itzul zitezke da, ja berriro. Baina, portuak, Jose Roman bidura zertan, urteko, etorrizian Nazaretea. Horretan ikusi dioten Nazaretea. Eta bitarte hortan, handikan, bitarte hortan ez, handikan, denbora aldi batean ze, Jesusen haurtzaroa beti izan da familian, bezala. Eta bizi izan da bere gurasoekin, eta gutxi hitz egiten da bere aitona amonetaz, baina baita ere, aitona amonekin da ere bizi izan zen. Ana eta Joakin. Ana eta Joakin izena omen zuten, eta zian Mariaren gurasoak. Eta haiekin bizi izan zen, eta esaten dute, Jesus ibiltzen zela umiekin. Eta badakizuen zesate ziren, umeek, Jesusek.
beste umeak zaitzeko. Eta igande honetan, daukau, hau misilaian eguna. Eta ospatu behar dugu eleizan. Eta gu, izaten da oso egun politia, umeak arduratzen gara, egun horretan bereziki, zelestetan ere gustatzen zaigu, baina egun horretan bereziki, beste umeetaz arduratzen gara, bale? Orduan emango izkizuegu itxurapikoak, eta ekarriko dituzue, igandea. Baina, zen gertatu zan, handikan, 30 urte hola igaro zirenean, tarte hortan, hemen ikusten dezuen pertsona, zein izango da? Zertan nahi da? Hemen ikusten da, urak, hemen badakiko zein falta da. Hor falta da, beste gizon bat, ze Jesus bataiatu leheno, egote izan, eta hemen egongo da. Bataiatzen zitu, herriko jendia, urritz izan guztia, bataiatu itezitu. Eta hor behian jartzen duen bezala, bihurtu. Gertu dago zeruko erreinua. Badakizu zerta prestatzen zituzten? Jesus iristen zan eguneako, ja prestatuta egon zitezen. Eta hor Juan bataiatzaia bataiatzen zitu, Jordan ibaian, jendea. Baina egun batean zer gertatu zen. Entzungo den Biblian, Marijek irakurriko digu, pasartea Juan bataiatzailearena. Prestatu eskuak, prestatu bihotzak, hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotzak, hitza entzun dezadan. Jesus bataiatu da. Jesus Galileatik Jordanera etorri zen, Joanengana. Honek bataio zezan. Joanek ez zion utzi nahi eta esan zion. Neu naiz zuk bataiatu beharrekoa, eta zu zatoz nire gana. Baina Jesusek erantzun zion. Ustazu orain, honela bete behar den baitugu, osoki jainkoaren naia. Orduan amore eman zuen Joanek. Bataiatu eta berehala, Jesus uretatik irten zen. Hortan, zerua zabaldu zen eta jainkoaren espiritua ikusi zuen Jesusek uso tankeran jaikizien eta beregana etortzen. Eta mintzoa etorri zen zerudik. Hau da nire semea, nire maitea, berau dut atsegi. Jaunak esana, eskerrak zuri, jauna. Hau izugarria da, zuek imaginatzen zerate, Juan bataiatzailea, Jesus untzitzaionian, nahi bataiatu jasun, eta Juan bataiatzailea nola bataiatuko izunan izuri, zu nahi bataiatu beharko zenideanean. Eta jaunak, Jesusek esaten dio, jaunaren hitza bete behar da. Eta ordon esaten zion, zu nahi bataiatu, jaunaren hitza betetzeko, eta zeatikan izango da hori. Baina Jesusetik etzatzen dezu izango da Jesus froga hori pasatzen duela. Niretzako Jesus da munduko gugubia pertsona bat. Orduan, behar bere buruan hartzen ditu gure pekatu guztiak. Eta orduan, ibaia sartzeko gesto hori da, garbitu egiten ditula, behar bere buruan hartzen ditula pekatu eta mundu guztiko pekatuak garbitu egiten dira. Batailo horren egin zen. Garbitu egiten ditula. Orduan,
berak hartu zuen, bere burua, hori eta idiotzak da, berak errogarekoa zan, baina bere buruan hartu nahi izan zuen, mundu guztiko pekatua. Hori nahi bataio hartutua nahi duzan, garbitzi. Horregatik, ibaien barruan sartzen da, baina egiten da, guk ez daukagu kultura hori, guk burua bakarrik egiten dut txikitan. Baina Jesusek eta lehentziagoak ibaien barruan sartzen ziren, eta barruan zanbien bezala, buruan alakagotak gortu zaren bezartu, eta horra alkatzen ziren garbituta. Hori nahi zuen. Hori esaten duen, dala baita hori pekatuak, Jesusek izakien izenian pekatua barkamena hartzezula, eta esaten arrezkeo zeruak irekita daudela berriro, lehen omentzia itxita bezala, pekatuak izeginean, egun hortatik aurrera zeruak ireki egiten diola, guretzako. Baina izugarria da, nola Espiritu Santua jeizten da, egun hortan, antzion jende guztiak ziurtatzen dut, esaten du hori egia da, hori ikusi ingen du, eta jaunak ziurtatzen du bere semia bada, Jesus bizaki bezala, ziurtatzen du hor gaudela eta bizi berri baten itxaropen bat ematen digu, batailoan bitartez. Orduan horregatik beti, bataiatzen geanean, famili berri baten sartzen gea, da Jesusen familia, eta famili hori da Eliza. Horretik beti, igandero, juten gea Elizara. Jesusekin eta famili bat gehalako. Orduan, otoitzeko den, euniak hartu horrila, otoitzana eta gurekin batean ingo den, bale? Venga. Kristau gaztea. Kristau gaztea, onar ezazu zure handitasuna. Eta borondatea, jainkoaren seme edo alaba bezala. Zure bakararen bidez, bere bizitzaren zati zarelako. Ez zaitez berriro pekatuaren bizitzan sartu. Gogoratu Jesus eta bere familiaren zati zerela, Elizarena. Gogoratu gaizkiaren boteretik eta inartasunetik ateratakoa izan zinera. Argitasunaren erreinura eramateko jainkoaren erreinura. San Leon Magno Argazan Santua. Espiritu Santuari eskatuko diot, nire bokazioa aurkitzeko argia, jainkoa prestatu nauen misiorako. Jesus munduko argia, Jesus inezko egia, Jesus betiko bizia, Jesus jainko gizona, zuri gure bizia, hartu gure jaunora, gurera den guztia. Jesus munduko argia, Jesus inezko egia, Jesus betiko bizia, gure bihotz barruan, piztu zure argia, gaitezen gu munduan, argi jainkoz betia. Jesus munduko argia,
joan eskamutilak, hementxe gaudez, joan nahi dezute eskulantxo batzukin, bere alaziko da. Aurrena, Lupek esan dizuet bezala, esan behar dizuet, igande honetan dala misolarien eguna, orduan. Partituko ditugu utxa hauek, itxurapiko hauek, eta badakizute. Urtero bezala, moztu behar da, eta itxurapikoa sortu, eta diru pixkat pagatatik handa sobratzen dana, bota, eta igandian ekarri mesetan. Eta gero, beti bezala, albuna jungo gea betetzen. Aste honetan 17. gaia ikusi dugu. Orduan, jun markatzen 17. gaian dagokiona. Gaur irakurri du Marijek, Mateo, 3, 15, 17. 17. Gero, hemen otoitzian ere, markatu behar da 17. Kristau gaztea. Kristau gaztea, markatu behar da. Eta hola, dakizuen bezala, inberda, betetzen joan albuna. Eta gero, emango zaizue, aste honetan, hoja hauek, 17. gaiari dagokionak, eta betetzen joan albuna. Hemen daudez Lupek kontatu dituen historia, abestia eta otoitza, bideoa grabatzean ikusten dezutenian elkarrekin zehatzeko, otoitze egiteko, eta hemen dago eskulanak. Orduan, gaur tokatzen dena da, otoitz bat sortu behar dezute zuek. Eskarrak emanez jainkoari, edo nahi dezuten gauzak esanaz. Eta beste eskulantxo bat egingo dugu baitare, eta egingo dugu oliozko kandela sortuko dugu. Eta baldakizute zerrekin sortuko dugunen? Sortuko dugu, etxian beti dauzkagu koloko botiak, piper botiak, edo atun botiak, edo hauek zulatu eskio, tapa zulatu behar dugu, gurasoen laguntzarekin, edo kutsillo batekin, edo puntzante zea batekin, edo guraiza batzukin edo, eta hau izango litzake metxa. Dala komuneko papera edo ez da eserdia, papel zati bat bakarrik behar da. Orduan, egin behar duguna da, metxa bat bezala zeatu, kiribildu, eta gero sartu behar dugu zuluan. Zuluan sartu behar dugu, eta orduan, hau bete olioz, eta pixka eta paindu ezkio, soka batekin edo, geldituko litzake, kandela, oloko kandela batekin. Polilla, Horrek esan nahi du, bataiatzean beti ura eta argila berri izaten dugu, Zainoa, horretik aukera daude, eskulana, ze polita. Eta baldakizu zer? Zer? Kandela hauek pila bat duratzen dutela. Olioekin daude zein da. Abitu. Orduan, ordu pila bat duratuko izue, ze horrekin. Gauza desberdina, Kontu zibili, gurasoekin, baina zuakin kontu zetxi erregabe. Baina errexiteko gauza. Venga, urrengo astera arte. Agur!